izan zaitezte Oion berriro. Gaur 2010ko apirilaren 3 da. Telebista analogiko guztiak itzaliko dira, LCDa ez badute. Orain dela 3 urte aukeratu zuten telebista guztiek LCDaren bidez joatzea, pizkanaka. Mundu guztitik zabaldu da. Galdetuko duzue, LCDa zer den eta? LCDa lurreko telebista digitala da, telebisten teknologi berrien emaitza da. Badabe beste telebista mota batzuk, adibidez satelitekoa, kable bidezkoa, baina hobetza azalduko dizue gure espezialista. Kaixo Nekane, kaixo Sergio, orain azaldu guzu zer den LCDa. Lurreko telebista digitala, bide digitaleko teknologien aplikazioa da. Zer gantaiak ditu LCDa? LCDa soinua eta irudia kalitatea asko sobera dauka. Bestetik seinalea konektatuta dagoenez irudia osorik iristen da. Bestetik abantaila bat telebista kanal gehiago daude. Zer behar da LCDa ikusteko? LCDa ikusteko ez da beharrezkoa erreginaren antena kolektiboa aldatzea, baizik eta DVD deskodetzaile bat jartzea. Zer ditu telebista analogikoa? Telebista analogikoan irudia osorik iristen da, eta honek baliabide asko betetzen ditu. Digitalean berriz 0 eta 1 digituen bidez iristen da. Hau da, emakia horren kombinazioen bitartez irudiak osatzen dira. Gainera, telebista analogikoan ikusi egun bezala, seinalea bendatik antenara batatzean, kalitatea galtzen da. Eskerrik asko, zerketan oso ongi etorri zaigun informazioa, beste bat aldi. Espero dugu Nekane eta Sergioren jakintza dela eta hobeto ulertu izan. Eta orain arte izan dugun telebista analogikoari buruz informazioa baleagarri bat emango digute Oian eta Rakelek. Kaixo Oiane, kaixo Rakel, hitz egin gaituzue telebista analogikotaz. Zer da telebista analogikoa? Oin elektromagnetikoen bidez irudiak igortzeko telebista da. Zergatik aldatu nahi dute telebista analogikoa? Ekaitza dagoenan interferentziak sortzen direlako eta seinalea delako ondo jasotzen. Inkluso batzuetan, seinalea ez dagoen antenetara iristen. Zein da zuen iritzia? Gure iritziz oso gehiagona da LCDa jartzea, baina oso gareztia ere. Horregatik eskatzen dugu deskodifikatzea ulergagoak izatea. Kaixo, barkatu, zer iruditzen zaizu TVTA? Ondo iruditzen zait, kadena asko dituelako eta ondo ikusten delako. Eta zer iruditzen zaizu telebista analogikoaren desagerpena? Ondo iruditzen zait, kadena gutxi dituelako. Bale, agur, eskerrik asko. Kaixo, barkatu, zer iruditzen zaizu LCDa? Txorrada bat iruditzen zait. Eta telebista analogikoaren desagerpena? Gaizki, katxarritoa erosi bardelako. Bale, eskerrik asko, agur. Kaixo, barkatu, zer iruditzen zaizu LCDa? LCDa. Lurreko telebista digitala. Bale. Zer iruditzen zaizu telebista analogikoaren desagerpena? Telebista ikusten den bitartean? Zein nahiago duzu, LCDa edo telebista analogikoa? Biak, zait. Bale, eskerrik asko, agur. Agur. Mila eskerrekai, hori da kale kontzienteak dakiena. Espero dugu zuen hobetu ulertu izango. Gu agurtzen gara, baina gure handiarekin ikusten zaituztegu. Bihar arte! Kaixo, hau izango da biharko egunaldia. Ikusten duzutenez, kostaldean antizikloia egongo da. Eta gero hegoaldean borralka. Hau da, ondorioz biharko egunaldia. Men ikusten duzutenez, berainoa egongo da. Eta Euskal Herriko erdialde osoa hodeiak hartuko dute. Erriberan euria izango da ugari. Araban, hegoaldean elurra egongo da. Eta iparraldean berriz hodeia. Kostaldean hartuko du eguzkia egun osoa. Eta Pirineotan elurra. Ikusten duzu bere, biharko eguraldia ez da oso ona izango, baina LCDarekin telebista oso ondo ikusiko da. Agur!